Bi bloke erabat banatuta ez egotearren, gustatuko litzaidake aurreko tarteko hainbat ideia gurera ekartzea. Batetik Paulak esan du hizkuntza sozializazioaren paradigma nondik nora doan, eta egia esan guretzat gure ikuspegitik argia besterik ez da. Alegia adinkideak gela barruan euskeraz jartzea eta hortik kalerako hizkuntza jarrerarekin ere jarraitzea eta transferentzia hori egitea. Eta hori nola provokatu liteken esan du eta gu nola esploratzera eta aztertzera dedikatzen garen etengabe ikastetxe desberdinetan, gu horretarako hori esploratzeko prest. Gotzonek esan du inklusiboarena euskeraz egitea dela eta hori gelatan eta ikastetxetan ikusten dugu eta izokinarena, hau da, korrontearen kontra egin behar dela. Nik esango nuke gu izokin erabatekoa garela egunerokoan, ez? Eta planteatu du hizkuntza larrialdiaren barruan gauden honetan nola baitere sormena eragin egin behar dugula eta amua bota digu elkarlanean aritzeko, ez? Eta gu horretarako, tartean ari ginen komentatzen, horretarako guztiz prest. Beraz, Gotzon ezin egon ikaragarria sortarazi diguzu, guk sortzeko eta eraikitzeko lasaitu behar izaten dugu, ikaslekin hori praktikatzen alegintzen gara beti, baina benetan izango duzu gure berri. Kultur herrikoietan inspirazioa aurkitzea aipatu du Ainoak, eta hainbat eite aipatu, ekarri ditu onera. Ahozkotasuna nagusi dela alakoetan azpimarratu du, eta gu gure eguneroko praktikatik hori nolabait ere erdigunean jartzen alegintzen garenez, hori ere ekarri nahi izan dut, askotan agertuko baita gurean. Eta berak ere aipatu du jakinduria, irudimena eta ausardia behar dugula. Eta nik uste dut Euslek badaukala batez ere irudimena eta ausardia erabili beharretik asko. Eta tartean bidean bagoaz hainbat gauza ikasten, eta hoietxek dira txingudiko praktika nolabait ere onera ekarrita kontatu nahi dizueguna. Ez dago zalantzarik euskal komunitate berria eraikitzen ari garela, egunero, eta hori ikasle etorri berriekin ere egiten dugula, ezta? Arretagune nahi baino gehiagoko hartzen dute askotan beraiek, nolabait ere galdera planteatzen delako, hemen ere atera da behin baino gehiagotan ez, hezkuntza sistemak euskara ardatza duen honetan nola lortu hizkuntza gutxitua izanik, ardatz izaera hori galdu gabe eta jatorri askotariko ikasleak etengabe etortzen ari direla, nola mantendu hor oreka. Ez da erraza, zintzoki erantzun da, ez da erraza beraiek gure sistemara ekartzea, eta bidean aurkitzen ditugu egoera asko, nun hiru hizkuntza aldi berean ikasi behar izaten dituzten. Jarri gaitezen gu ere, beraien larrupean, guk geuk ere ekin beharko bagenioke prozesu horri, ze zailtasun edukiko genituzken, ez da? Eusle, esan du Maialenek, Eusletik gatozela eta ikasle etorri berriak hezkuntza sistemara ekartzeko Eusle programa erabiltzen dugu edo daukagu aktibatuta dagoeneko 90 ikastetxetan. Hizkuntza murgiltze programa bada, ibilbide bat egina daukana 4. LH-tik 2. DBH artean, momentu honetan txingudi bezalako ikastetxean B1-eruntz ibilbidearen jarraipena diseinatzeko eta planifikatzeko lanean ari gara, eta ekarri dugun adibidea hain zuzen ere B1 pilotajekoa da. Aipatuko dugu zeintzuk diren garrantzizkoak murgiltze programa honen barruan, baina ezinbestean badira bi alderdi ondo funtzionatu aldera ezinbestekoak direnak, eta hemen azalduko dugun adibideak bi gauza horiek izugarri ondo lotzen ditu. Batetik da koordinazioa estua eskatzen duela, erreferentzi gelako irakasleek eta Eusle irakasleak guztiz koordinatuta egon behar dira, esango digute beraiek nola egiten duten hori. Eta gero ikasketa erabiliz abiatzen dugu egunero. Horregatik esaten genuen, Ainoazuk aipatu duzun, herri, nola zen? Kultura herrikoietan inspirazioa bilatzearena ahozkotasuna erdigunean jarrita, bai? Guk
erdigunean daukagu. Zeintzuk helburuak dauzka programak, integratzea eta ongizatea, funtsezkoa. Guk ikasleak nolabait ere lehendabizi, goxo hartzen ditugu eta ondo egon daitezen dakartzaten korapilo guztiak aska ditzaten ahalegin hori egiten dugu, batez ere ikasketa prozesuari behar bezala heldu ahal izateko. A2 euskara maila eskuratzeko helburua izaten dugu, naiz DBH-en ikusi dugun B1 ezinbestekoa dela eta hor goaz bidetxo hori ere markatzen. Baina importantena, bide hori egiten duten bitartean etengabe ebaluatu egiten zaie, neurtu egiten da, zenbateraino euslen ematen zaien euskarri hori, balekoa zaien aurrera egiteko, bai? Ze azken finean ikasle hauek ikasketetan aurrera egitea da azken helburua. Harremanetarako hizkuntza, hortik hasten gera beti, eta hizkuntza akademikoa batera, lego moduko puzzle batean, batera eraikitzen doazela. Eta esango duze bai, baina helburuen betetze maila nolakoa da. Honek funtzionatzen du, ez du funtzionatzen, esan dugu, 80 ikastetxeari direla momentu honetan programan, orain dela 6 urte hasi zen, hau 6. dugu, beraz 5 urtetan aritu da, eta LH-en nola koordinazio lana dexenteko estua den, hau da, eusle irakasleak tutore bat izaten du, eta tutore horrek proiektuak bideratzen ditu, disiplinartekoak dira, eta orduan horrek errestu egiten du eguneroko koordinazioa, eta orduan emaitzak oso onak dira. DBH-en ere emaitzak onak dira, baina zailagoa da. Dakizuen bezala koordinazio horretan askoz pertsona gehiago sartzen dira, eta horrek ez du erreztan. Ikasketa prozesuan etengabe gabiltza, zer egin, nola egin eta zertarako egin. Eta aprobetxatuz gauden foroa, adierazi nahi genuen nolabait ere zer egiten dugun ikasle etorri berriekin argi daukagula, pila bat ikasi dugu urte hauetan, nola egiten dugun ikuspegi komunikatibotik hizkuntza ikastea, haur txikiek ikasten duten bezala, eginez, erabiliz egiten dute, eta zertarakoan galderikur bat jarri dugu. Izan ere horrek, dagoeneko hemen atera den bezala eztabaidan ez da, gure komunitateak askotan jarrera ez dauka oso koherente, ez da? Guk etorri berriak etortzen direnean eta familiak hartatzen ditugunean, ematen diegu esku horri bat eta esplikatzen diegu ze garrantzizkoa den euskera. Eta ze garrantzizkoa den beraiek aldeko jarrera erakustea motibatu ahal izateko. Baina gurasoen profilare aldatuz doa eta nik uste dut askotan irakasle bileratan, ikastetxean eta ikusiko dutela bestelako familien portaera zein den, erabilera zein den, eta izugarrizko turmaleta egiten duten, izugarrizko esfortzua egiten duten ikasle hoiei batzutan, ez daukagu argudio handiegirik esateko, ikasteko dena hizkuntza horretan ondokoek, komunitate horretako kideek ez dutenean erabiltzen, ez? Hor, nolabait ere koherentzia galdu iten dugu eta aurreko bi zutabe horiek indar pixka bat galtzen dute. Orduan, nola aritzen gara uztartzen, harremanetarako hizkuntza hori, lehenbiziko egunetik hasten garena, hizkuntza akademikoarekin. Ikusten duzuen lehendabiziko zubi horretan, eusle programazioa lantzen joaten gara, hor dauden adreilu guzti horiek izaten dute askotan aplikazioa beste urdin horretan, arloetako hizkuntza akademikoan kerak jarri diegunak, gizartekera, matematikakera, fisikakera, eta orduan etengabe bertako adreilu batek izaten du lotura bestearekin. Eta horrela goaz, artisautza lan sistematikoa egiten. Baina komunitate berria eraikitzen ari garen honetan hainbat galdera, foro honekin pentsatuta. Hiztun aktibo bilakatzeko ikasle hauek ze aukera dauzkate hizkuntza erabiltzeko ikastetxe barruan, gizartea ere presente daukagu beti, baina ikastetxe barruan. Ze koherentziz oso azkar ikasten dute askotan gure ikasleek, eta ez dute aukera handirik erabiltzeko. Orduan, nola egin genezake hori? Paulak esaten zuen eskema provokatu beharreko horretan. Gure komunitateak euskalduna izan nahi duen mezua helarazten aldio etorri berriari.
Alegia, Fermin Muguruzak kantatzen zuna Euskalduna naiz eta arronago. Antzematen aldute askotan ikasle hauek mezu hori. Eta kompetentzika, kurrikulum berria, kompetentzika ebaluatzea ezinbestekoa den honetan, euskeraz sekulan ari ez den ikasle bat, matematiketan edo zein arlotan, esan genezake kompetentea dela, erabilerari nola eragin. Hau izan daiteke bide bat, ebaluazio ikutza ez alda beharrezkoa. Baina, Ainoak esan du, ez? Jakinduria, ausardia eta sormena beharko ditugu. Eta metodologikoki nola bermatu erreferentzia gelatan ikuspegi komunikatiboa, erabiliz aritzea. Askotan fokoa etorri berriengan jartzen da, eta hortzen ez, arazo bezala ikusten dira, guk aukera bezala ikusten ditugu. Eta ilusio handia dugu, baina ezkea ilusoak, bai? Etorri berriei esker hizkuntza murgiltze eredua birpasatzen ari gara. Ikusten ari gara, zenbateraino balio digun ereduak, zenbateraino ez, eta beraiei komunitate bezala, azken finean, ondo definitu behar dugu zer garen eta zer izan nahi dugun, eta horren inguruan transmititzen diegun mezua, ez da, helarazten diogun mezua, ezinbestekoa dugu. Koordinazio zubigintza ingenieria lan honetan, Irati Galparsoro eusle irakaslea da, 4. urtea du aurten pilotajean, eta gizarteko irakaslea Araitz Iparragirre da, etengabeko koordinazio handia eta eredu badira. Eskerrik asko, Itziar. Bueno, egunon. Eskerrik asko, Itziar. Bueno, egunon da nahi, Irati naiz, eta Txingudi BH-etik nator. Azkeneko 4 urte hauetan eusle irakasle izan naiz ikastetxe horretan bertan, eta lehenengo gauza kokatzea Txingudi nun dagoen, ezta? Bidaso aldean dago, eta honekin batera lotuta dator bertan hizkuntzaren erabilera oso urria dela lehenengo nabarmentzea, ezta? Horrek, guk eskolan egiten dugun lana, are zailagotzen duelako. Baina ni sinitxetan nago posible dela, hau da, lehenengo DBH-era etortzen dan Ukraniar, Pakistandar, Kolombiar bat, horrek euskaraz egin dezakeela, bere muga guztien gaindi, ez? Orduan, horrek bultzatuta, 4 urte hauetan saiatu naiz nire motivaziorik handiena jartzen, eremu erdaldun honetan, nire ikasle horiek gutxienez, arrakasta txiki bat izan dezaten, matematika euskaraz ikasten, gizarte euskaraz ikasten, fisika, kimika euskaraz ikasten, eta horrexegatik uste dut, ez da, lanak bere emaitza txikia ere izan duela. Teoria gutxinik, lehen Ainoa ausardia esaten zenuen, eta horri uste dut heldu diotela, eta gero Araitzek emaitzak zeintzu diren jakinaraziko dizkigu, baina ni pozik nago egiten ari naizen lanarekin. Zer da egiten deguna? Hiru zutabe dauzka, egiten dugun lanak, batez ere euslegelatik egiten den lan honek. Bata da, erreferentzia gelan geure buruaren presentzia ere izatea, ez? Nik ez dakizkitelako errokarratuak egiten, berreketak egiten, ez dakidalako disoluzioak nola kalkulatzen diren. Orduan nik gela horietan parte hartzen dudan heinean, 2 funtzio betetzen ditut. Alde batetik, ni nire burua jaztea, gero euslegelara edo murgiltze gelan azaldua izateko era soilago batean, eta bestetik hizkuntzarekin oztopo hori daukanari laguntzea, ez da? Hori alde batetik. Ez dut esan, baina desberdina da LH-ko jarduna eta DBH-ko jarduna. DBH-ko jardunean uste dut
hizkuntza akademikoaz baliatu behar degula eusle irakasleok, nolabait hizkuntzan, hau da, harremanetarako hizkuntza hori ikasle etorri berriek haratago jaso dezaten, ezta? Orduan, hori, gure lana erreferentzia gelan ezinbestekoa dela. Bigarren zutabe gisa, egokitutako materiala eskaintza ikasle hauei. Ezin diegu eman, ez dakit, liburu batean hartutako, edo liburu batetik hartutako edukiak eta alatori eta zuzendu itzuli, ezin da horrela. Irakasle asko etortzen zaizkigu esan ez da, ikasle hauekin nola, asko ari dira etortzen Latinoamerikarrak, ez da? Azkeneko 3 urteetan gorakada handia izan da, sumatzen da, ez da estatistiketara joan behar, urtero matrikulaldia igotzen dijoalako, eta galdetzen dute, eta hauei gaztelaniaz da? Nola gaztelaniaz? Gaztelaniaz ematen balin badiegu, aukera izten ari gatzezkie, ez da? Hizkuntza hori, edo hizkuntza hori jabetzeari. Eta, material egokituaren garrantzia ezinbestekoa da. Luzatu naiz, antza, eta nik esan, labur-laburre, ez luzatu naiz. Batez ere koordinazioa. Koordinazioa da pilare oso importantea, zutabe oso importantea. Gizartekoarekin, araitzekin harreman estuan nago, partekatuta daukagu estel bat zeinetan berak zein egunetan zer emango duen markatzen duen, nik badakit, nik horixe bera ikasleei euslegelan errazten diet, euslegelako ikasleen lana da egokitutako material horretako baliabidea irakurtzea, orduan gelaratzen direnean, araitzek azalpena ematen duenerako, badakite zer esatera dijoan, bai? Ez dakit, zer den subironatu esango dut orain, ez zitateako, subiranotasuna, zer den estatu kolpea, alretiaz begiratuta daukate hori dena, ez da? Eta gero horretaz aparte, berak markatzen dituen jarduerak, moldatu egiten ditugu guk euslegelan eringarria ahal izateko. Ez dakit, okurritzen zait, praktikaldia azkenean egingo deguna izango da antzerki txiki bat, aro modernoan eta garaikidean oinarritutakoa, eta bere jarduerari lotuta ongo da, ez da, hau da. Nik euslegelan egiten dudan hori, araitzek zeatuko du, ebaluatuko du bere dagokion kontuan. Eta bukatzeko, koordinazioaz hitz egiten bukatu nahiko nuke, oso importantea dalako, azken finean euslegelan egiten den lana, zubilana dalako. Hau da, ikasleak etortzen dira, erreferentziazko gelan sartzen dira jama, baina badute esparru txiki bat, bai, euslegelan praktikan jartzeko nolabait erreferentzia gelan eskatuko zaienarena, ez? Eta, gehiago luzatu gabe, Araitz, zure txanda. Atzako naiz, da bai. Ea zer iruditzen zaion Araitzi. Bai, labur nik ere emaitza batzuk. Labur aipatuko izkizuet iratik azaldutako metodologia honen bidez emaitza ikusi ditudan ni behintzat nire ikasgaian. Azken finin, Flip Classroom honen bidez eta material egokitzapen hori guztia aurrez lantzeari esker, bai irakasleak, neronek, bai ikasleek eta gero baita ere ikasgaian lortutako emaitzak izan dituztelako alde positibo asko. Batetik, nire aldetik irakasleena zeinenean, ikusi ditut aurrez landuta ikasleak gelan askoz ere erresago jarraitzen zituztela nire azalpenak,
kontzeptuak jada ezagunak zitzaizkiela, eta beraz, horrekin lortu dutela gainontzeko gelakide guztien erritmo berbera jarraitzea. Orduan hori, abantaila handia izan da niretzako, ikaslekin atzetikan jarraitu beharrean, beraiek aurrez landua zeukatelako eta erritmora egokitu ahal izan dielako, hori batetik. Gero, ikaslei begira, ikasleak ere noski, kontzeptuak ezagunak zituztenez, azalpenak ezagunak zituztenez, gustora eta eroso sentitu dira gelan, eta horrek aukera eman die modu aktiboan parte hartzeko gelan, galdera erantzunetan parte hartzeko, zalantzak argitzeko. Eta horrekin lortu dena da gela barruan, gelakideen aurrean ikusle egitea ikasle hauek, ikusgai egotea, eta gainontzeko guztiak bezala parte hartu ahal izatea. Orduan hori oso alde positibotzat hartzen dut nik gelan. Eta gero hirugarrenez, arloko emaitzei dagokionean ere, orain arte egindako ariketa ebaluagarrietan, froga idatzitan, oso emaitza onak lortzen ari dira gure ikasleak, eta horrek bai niri eta bai beraiei batez ere autoestimuan lagundu dira asko, konfiantzan, eta baita ere ikasgaian engantzatzen, ikasgaiarekin motibatzen, eta hurrengo ariketa eta azterketetarako motivazio handiagoekin lan egiten. Orduan hori oso positiboa izan du da. Eta egia da oraindik ere irakasle askon artean eztabaida hori badagola iratik aurreratu duen bezala, gazteleraz dakin horrei materiala gaztelenaz ematiana, eta euskarara, euskara nolabait bazterruztiana. Honekin ikusten ari gana da, merezi dula euskarara egokitzea material hori, aurretik lan hori egitea, azken finean lortzen dugulako evidentziak ikusita, ariketaz ariketa hobetzen nahi dela ikusita, azterketaz azterketa hobetzen nahi dela ikusita, lortzen dutela bai euskaraz ikastia eta baita ere ikasgaia euskararen bidez ikasi ahal izatea, ezta? Eta lortzen da euskaraz edo euskal ahalduntzea ikasle hori, eta gero noski baita ere euskararen bidez lortzen dute gelan modu esanguratsuan integratzea, nolabait esateko gelakideekin batera, gelako parte izatea euskararen bidez lortzen dute, ezta? Orduan, aspektu hortan, guk argi eta garbi ikusten dugu koordinazio horrekin eta aurretiako lan horrekin eta material egokitzapenekin lortzen dela eta euskalduntzen diela ikasle hau edenak, bai? Orduan, evidentzien arira, iratik aipatu digun adibide baten bideoa jarriko dugu, eta da, astelenian gelakideen aurrean egin behar duten aurkezpen elkarrizketa txiki bat, eta horri ikusten da ikasleek ulertu dituztela jakintzagaiak, nolabait berariaz landuta eta barneratuta dituztela, eta bai diela gai bai euskaraz adierazteko eta azaltzeko, eta baita ere beraien ama hizkuntzan. Orduan, bideoan zati bat jarriko dugu. Kaixo, Jeromi naiz eta gaur aro modernoari buruz hitz egingo dugu. Ilustrazioa, antzinako erregimena eta iraultza zehazki. Iraultzaren kontzeptuak aldaketa azkarrak eta sakonak adierazten ditu. Antzinako erregimena, Frantziako iraultza sustatu zutenek, iraultza horreko sistema sozial-politikoari antzinako erregimena deitu zioten. Eta antzinako erregimena bi ezaugarri nagusi ditu. Absolutismoa eta estamentala. Absolutismoa erregearen boterea absolutua zen. Hau da, erregea gizartearen boterea bere esku zegoen. Bete erraztea judiziala eta legalia. Eta estamentala erdiarotik Europar gizartea hiru estamentuetan banatuta zegoen. الدولة كانت مقسمة لثلاثة ديال الأجزاء. الجزء الأول كانوا هما الناس ديال اللي بحال الملك بحال الرئيس اللي كانت عندهم قيمة. Ez dakit gehiegi entzun den, ondo ulertu den, aintzinako erregimeneko ezaugarri hizketan eta gero bai euskaraz eta bai bere ama hizkuntzan arabieraz hitz egiten du hor Romik, oso ikasle ona eta oso saiatua da. Eta, laburtze aldera horrelaxe lan egiten dugu Irati eta Bilek. Lehenengo pausoa da, neronek gure ikasgaian unitatean laburpen bat itea eta materiala ondo egokitzea, eta bai ikaslei eta bai Iratiri berari ematea. Eta gero Euslegelan lantzen dute beharrezko hiztegia, beharrezko hizkuntza egiturak, historia behar bezala azaltzeko. Eta gero, hemen ikusi den bezala, Euslegelan praktikatzen dute eta lantzen dute gero gela arruntan gelakideen aurrean
inberdutena. Orduan, pauso hauen bidez, nolabait, emaitza horiek guztiak lortzen ari gala ikusten dugu. Eta bukatzeko, hori, Euslek ikasketa esanguratxo sakona bilatzen duela esango genuke, harremanetarako hizkuntzen gainean joten dira eraikitzen poliki-poliki hizkuntza akademikoa, eta azkenean euskara erabiltzen da hori lortzeko aitzakiatzat, hitz eginez eta erabiliz. Gero, aldi berean gelako irakas jardunako kompetentzia garatzea bilatzen da Eusleko gelako lan hori guztia, oso modu aktiboan, eta noski helburua da jabetzeko bidean dien hiztunak lortzea, eta gure mezua hortara dijoa. Naiz eta gero hezkuntza komunitatean dagoen errealitate horrekin zenbaitetan koherentzia mantentzea zailtzen den edo kostatzen den. Eta besterik ez, nire partetik. Ez dakit galderak, Maia.